You're on the phone with your girlfriend, she's upset, she's going off about something that you said, 'cause she doesn't. Lurrin eta paisaiez jositako esperientzia bizizazu. Zatoz Arabar Errioxara, ardoak eta kulturak bat egiten duten esparrura. Hartzazu Enobusa Arabar Errioxako ardoaren ibilbidea ezin hobeto ezagutzeko. Kotxea haztu eta gozazazu Euskadiko hainbat lekutan eskaintzen den autobus turistiko honekin. Bidaia ahaztezina burutuko duzu, herrixka erakargarri eta paisaia ikusgarriz jositako eskualde honetan zehar. Bertako sukaldaritzaz gozatu ahal izango duzu gainera, beti ere ardoaren lurrin eta zaporea lagun dituzula. Ardandegietan, ardozaleek ardogintzaren sekretuak azalduko dizkizute. Aho gozagarri izango zaizkizun ardo preziatuak dastatzeko aukera ere izango duzu noski. Fran Gehry edota Santiago Calatrava bezalako mundu mailako arkitektoek diseinaturiko ardandegiak bisitatzeko aukera izango duzu. Ardogintzaren kultura ezagutu, museo eta enotekak lagun. Eta eguna lasai amaitzeko luxuzko spa eder bat. Ze iruditzen? Enobusak 11 aukera eskaintzen dituen arren, guk ardoaren lurrin eta kulturan zehar eramango gaituen ibilbiderik osoenetakoa aukeratu dugu. Neurriz txikia izan arren, eskaintza oparoa duen erdiaroko herrixka honetatik abiatuko gara. Labastida, aberatsa da oso artean eta historian. Leku paregabea da, Aintzinako Eliza, Arresi, Jauregi eta Dorretxez jositako bere 2 hiriguneak bisitatuz gozatzeko. Enobusera itzuli eta artisautza lana modernotasunarekin uztartzen duten ardandegiz jositako mahastizelai amaigabeetan murgilduko gara. Honen erakusgarri da Ballobera ardandegia. Barrika artean dastaketa polit batean lur honetako mahatz-zukua dastatzeko aukera ezin hobea izango dugu bertan. Eta dastaketa egin eta gero Laguardiara joko dugu. Herri honetako kaleska estuetan barrena murgilduz, bertako ondarea aberatsa ezagutzeko parada izango dugu. Antzina herrixka hau gotorleku sendo bihurtu zuten jauregi ikusgarriak eta arresiak agertuko baitzaizkigun non nahi. Gainera, lurpeko upategi eroso eta goxo batek gordetzen dituen sukaldaritzaren altxorrak dastatzeko beta ere izango dugu. Hamaiketako egiteko modu bitxia benetan. Mahatz-mulko trenaren ibilbidea jarraituko dugu orain. Kantauri mendilerroaren oinetan edatzen diren mahasti ikusgarriak ezagutuz. Hauxe bai egitasmo divertigarria. Arabar Errioxan, ardoarekin gozatzeaz aparte, sukaldaritzarekin ere ederki gozatuko zara. Eta horretarako, inguruan diren jatetxe sonatuetako batera joko dugu. Bertako lurreko produktuetatik sortutako plater bikain hauek dastatuz, otordua plazer bihurtuko zaizu. Eta bazkalostean, gure ibilaldia, esperientzia berriz aberasten jarraituko dugu. Villa Lucia ardogintza gunera joango gara. Edaririk unibersalena den honen kultura zabaldu eta gozatzeko leku ezin hobea berau. Hemen, sentipen berriak jasoko ditugu. 5 zentzuak lanean jarriz. Eta horretarako ditu museoa, erakusketa multimedia eta 4 dimensiotako zinema ikusgarria. Eta ezin ibilbide harrigarria hau amaitu, Arabar Errioxak eskaintzen duen beste alderdi erakargarri bat ezagutu gabe. Lasaitasuna. Horretarako, Laguardiako Wine Oil Espara joko dugu. Luxuz beteriko leku honetan, bainu, terapia eta oso tratamendu bereziak eskaintzen dituzte, ingurune ezin ederragoan, gure esperientzia hau erabat eraberrituta amaitzeko.